Gaur etaren armada zeuna, eki, hemen Baionan gaude, berriako lantalde zabal bat. Goizean agerraldi instituzionala Baionako herriko etxeko antzokian, erabide asko, Bai, gauko baziren dezunda hogei bat kazetariak keitatua goizterako, baina beste askok ere ondoren eman dute akkeitazioa eta giro hori nabari zen antzokian, Jende hainiz, kazetari hainiz, kamerak alde guztietatik, pixkat modu desozeratuan egia ezan bat abestearen gainetik, baina goizeko hau izaldi horiek espektatiba hundia sortu du jentxaren aletik. Bai, etxe garaik eta manikalin alek irakurri dituzte, adirazpena, bakoitzak berea, laburrak, baina ikusi da, bueno, armagabetzea gaurtea gauzatu dela, gaina gero jakin dugu Frantzeko polizia toki askotara joan dela. Armategin 8 kokapenen berri eman dieten luzekoek nazioartekoei, horiek Frantzeko autoritate bati, eta horiek Frantzeko poliziari. Beraz, gauza nahiko azkar eta birain utzitan ongi doa. Ongi doa eta hori ikusten da ere bakegileen eta aurpegietan denak ikustatxo ikusi ditugu gauk, pixkat mintzatu girenean horiekin ere denek handute, oraingoz dena auge ikusi bezala doala. Auge ikusi bezala ez dakit, goizeko ajeazkian jendea faltazelako. Jendea faltazen eta instituzioen aldetik Uxue Baskos eta Inigo Urkullu ez dira gehtu. Bai, duela hiru aztetik bertatik, txetxe iragarri zunetik garko data, hiru instituzioak egon zitezen nahi zuten, ez? Eusko Jaurlaritza Urkulluren bidez, Nafarra Gobernuak Uxue Baskoren bidez eta Euskal Elkargoa Jan Rene Etxegarairen bidez. Etxegarai hasieratik garbi hartu zen hemen egon naizula eta egonda. Beste biak ez da, ba, ustez, gar dira egitekoak agerraldiren bat, baina ikusiko dugu. Hemen batekin da beste egin komentatzen, utzun hori nabaritu da. Nabaritu da, baina era berean, bai Arnaldotegi eta Anita Lopeperi galdetu diegunean eta baita Tubiana eta Beroko hori ere egin duten prentsaurrekoan ez batak ez besteak ez dute kritika politikoan sartu nahi izan, ezan dute nahiagoko zutela hemen egon izan balira, nahiagoko zutela beraiek ere instituzionalki babestu izan bazuten azkazkian parte hartuta, baina gauk ez zela kritika politikorako momentua, ez zutelako eguna zapustu nahi, gauko gaia ez delako hori. Bai, eta gero Michel Beroko hori goinek Euskal Museoan emandako prentsaurrekoa Tubiana ekin batera esan du, ba, beraien eta etaren arteko gutunetan hasieratik azpimarratu zutena, bake prozesu integral bat, armagabetzea urraz bat da, eman beharreko urraz bat, gar ez da zer bukatzen. Bake zuzen bat, aipatu du, bake irankor bat, eta hor ba, presoena eta biktimena eta aipatu dute, honek segidea izan dezan, gaurkoa eta gure bideotxoa bukatzeko, momentuz ondo doa, eta bihar apirila behatzi eta 10 eta 11 izango dira. Aio.